hilabete batzuk argitaratu zen ikerketa bat, UEMaren eskari ziadeko eindakoa. Eta, bueno, ikerketa horretan egiten zen proiekzio demolinguistiko bat. Hau da, aztertzen zen, hemendik eta 10 urtera zelan egongo garen joerek bere horretan jarraitzen badute. Eta, bueno, nahiko ondorio kezkagarriak edo, ez, atara ziren da. Horietako bat oso argia zen, zana, hemendik eta 10 urtera ez dela arnasgunerik existituko, ez badugu ezer aldatzen. Orduan, horren aurrean, UEMak eremu euskaldunerako estrategia bat proposatu deu, eta horren lanketa egiteko bi kontu edo proposatu dugu. Alde batetik badau, ez? Lanketa politikoago bat, baina beste alde batetik nahi genuen hori herrietara jeitsi, gizarteratu, eta herrigintzan apur bat estrategia horren aldeko konpromisoak indartu. Orduan, esnatu da hori da, konpromisoen dinamika bat. Eskatzen zaie eskualdeko eragilei konpromisoak hartzeko Leartibaik euskararen arnasgune izaten jarrai dezan. Esnatu dinamikan bai udalak eta bai 11 eragilek, markinako saio batean egon ginen, eta 120 eragile eta danak ez ziren udalak, ez? Orduan, udalek hartu dabe pausua egoera ikusitxe zerbait egin behar dalako, baina hemen hanka asko bilatu berdi eta eragiletzan nahi zuzen bilatu behar da indarra. Eza querido, ez da, esaten da, bakarrik igual harino zoizela, baina alkarrea zurruno aliauko harila, ez da. Zemat eta alde gehiotik etxen dugun alegin hau eta kontzientzazioa zabaltzen den alderdi ezberdinetatik, eragile ezberdinetatik, uste dut horrek injar gehio eukileikela eta rekorrido luzia eta zabalago bat. Gero bestale batetik, zeuaz bat egin da, herrien artean praktika honak ikasi aldo duzein, bata bestia zertan dabile, zertan ez dabilen, eta apurak konpromisua eskualde mailan hartzen badira, herri mailan barik, askoz bezako nagoa isalek eitzen dana. Zarritxan guk ideia faltan egon lehen gineik eta bitu. Bai. Leartibai arnasgune da osotasunien eta Euskal Herrien arnasgune da eskualde bakarra da ganera, orduen aparteko garrantzizi edeko zentzu horretan, eta oin arteik berez gertaudien gauza asko, hemendik aurrera badakigu ez diela holan gertauko, proiektzio horregaitik, Iñaki Jurrebason tesisek oso diagnostiko sakona mondo eskuleko, eta ikusten dugu zelako ezaugarri asko pentsau ere itxoskuenak hemendik eta oso urte gitxire egoera asko aldatu leikela euskerien kalterako, eta orduen ezinbestekue da bai Leartibaiko arnasgune isaeriai eusteko, baina baite Euskal Herri osorako Leartibai dan hori bere horretan jarraitzen dabela bermatzeko Leartibain esnatu dinamika hau abiarazotie eta oso erantzun hona auki dauganera eskualdeko herritarran eta eragileen aldetik, orduen hortxe gabiz. Azkenan eskatzen dut ziena da apur bat hausnartzea, ez? Eta pentsetia ia eurek zer gehiago egin alde euren, edo zer egiten deuren ja, baina zer erabaki hartu gure euren kontzienteki eskualdeak arnasgune izaten jarrai dezan. Orduan, azkenan proposamena hori da, eragile bakoitzak konpromiso bate hartzea, egoera edo dekogunez predikzio hori aldatzeko iraultzeko eta Leartibaik arnasgune izaten jarraitzen. Espektatiba asko sortu dira eskualde mailan, hain zuzen bez sortu dalako sare bat, Euskararen egoerai buelta emoteko sare bat. Azken batean, danetan dauz min bardinak, kezka bardinak, eta partekatzea eta indarrak biltzea eta sinergiak batzea eta horren alde egitea, da nik uste dut erantzunkizunez jokatzea eta egin beharrekoa.
ze emaitza ekarriko daben, bueno, ez daki hau, baina erre beharreko kartutxua dela pentsaten dut. Ikusi gendun, ez da, perspektibia zein zan amendik eta urte batzuta esan gendun. Edo antolatzen gara, edo bestelan galbidian gauz. Eta, bueno, hortik urten zan, ez da, ikusi genduan bide gurutze baten gauzela, eta erabaki genduan, le artian baina antolatzia geure artian. Batetik ezagutzeko geure artian ze realidade egon herri bakoitzak, eta helburu nagusia da, helburu amankomuna topa, eta danok eskualde modura erantzutia helburu horrek lortzera bidean. Eta hortan gabiz, helburuak zehazten eta azkanian da hori, eskualde guztia batu eta arazo oneri edo egoera oneri danok elkarreaz aurre itxia. Hori da, herri txikinauak gaoz, herri handi jauak, baina bueno, danon artean eta ikusten duguna da kezkia danona dela konpartidua eta orduan erantzuna emoteko egokila dela le artibaiko sare hau osatzie. Ikusi dugune bai Jurrebason lanagaz bai ziadekonagaz, oso uztargarrizik dieganera, eta ikusi dugune da, hoxe, azpimarratzen dugu proiektzio horrek emoten daben irudize dela, baldin eta oin arteik egin dugun hori, hau da, joera horretan islatzen dien horrek jarraitzen badabe, horretara helduko gara, orduen kontu da beste bide bat jorratu idogule, eta bide horretan danon arteko alkarlana garrantzitsu da. Bai udalan herritarran eta eragileen artean, bai herri arteko hartu emonak, guk sarien adibidez oso argi identifikau gendun zeo zerri zientzan, herri guztiok eta guk UEMako teknikari moduen ikusten gendun injargune aparteku esala danondako eskualdi ebera. Eskualde osue arnazgune isetie. Orduen horre sare berez osatzen dugun sare horretan, seguneroko harremanetan eta herri batetik bestera goiez institutora, ero kirola eiken, ero antzerrez lan bat ikusten, ero bierrera, ero danadalako, berez badauen sare hori, harreman sare hori, baliatu gure dugu horretarako. Sari haun momentuan udalak, eta udal ordezkariak osatzen dugu UEMako lankideekin batera, eta euskara teknikariak batera. Momentuz horretan gaoz, ez dakit etorkizunera behira zabalduko dan, esnatu dinamikiaz adibidez, bai zabaldu da beste eragile askotara kontzientziazio hau. Bai, eta bueno, helburua bada, sare hau da eskualdeko udaletako ordezkarizena eta teknikarizena, baina helburua da gero guzti hau herrira aterrizatia, eta herrizan danok alkarreaz eitxia dinamika desberdinak. Helburua da, sortzen du sare bat, eskualde guztiko udal ordezkari eta teknikarizakin, baina honeaz goiaz geure herrira eta geure herrian lanketa diferentia gehitzera eta batez geure herriko egoeriari buelta emotera, baina beti eskualdeko ikuspegi bateaz. Bai, UEMan eskariz ziadekok egin zauena izan zen, gaur egun dauzen joerak aztertu zeuzen, hau da, zer ritmotan euskalduntzen den jendea, zer ritmotan ari den gure biztanleria hazten edo jeisten, zahartze tasak, jaiotze tasak, migrazio mugimenduak, eta gaur egungo datuak mantenduko balira 10 urtetan, zelan egongo gintiken aztertu zeuren edo egin zeuren olako kalkulo batzuk. Orduan, kalkulo horietan agertzen dana da, 10 urtetan, hasiko garela alde batetik somatzen aurre eta gazten ezagutzan atzera pauso batzuk, ez? Hori bai izen da beti, euskarak eukin duen alde positiboenetariko bat, ez? Hizkuntza gutxitua izen da be, aurre eta gazten erabilera eta ezagutza izan dela indartsuenak, oso gitzitan gertatzen da, eta izan da gure indargune nagusienetako bat.
Orduan, balde batetik hori hasiko da ikusten, nolan gauza garrantzitsuenetariko bat hori izango zen, da bestea bazan arnasgunena. Kale horrek guztiak eragingo duela kale erabileran eta baita etxerako erabileran ere, eta horrek eragingo dau ia arnasgunerik ez existitzea. Hau da, arnasgune beterik, Euskal erabilera 80% gora dekien herririk ez da existituko, eta arnasgun erasanak, 60-80 bueltakoak gitxi batzuk geratuko dira Gipuzkoan bakarrik. Baina Bizkaian esan geratuko arnasgunerik, eta beraz, Leartibain ja Euskara esan nagusi izango, 10 urte barru ez erraldatzen ez badugu. Arnasgune moduan Leartibai da eskualde bakarra pentsatzen dut Euskal Herrixean arnasgune osua dela, osoa bez, herrien arabera batzuk osuak dira eta beste batzuk ez, baina bai esan aldou arnasgune funtzionala dela Leartibai. Eta orduan, ez dakit, isolatu hau egon dalako edo presio soziala handia izan dalako, eta nik uste dut jentea zoriondu egin behar duela, jentearen atxekimendua Euskararekiko hain da handixe, horretxeatxik eusten gako morun, natxe galera zantzuak egon, ez? Orduan, azalpena gehigarririk nik uste dut ez dela, ez? Osea, jentearen zena. Guk, UEMak urte askoan erabili duen leloetako bat izan da inertziatik kontzientziara, ez? Askotan Euskararen erabilera oso indartsu dauen lekutan gertatzen den zer da, ez? Jende asko inertziaz dela euskalduna eta bere ingurunean euskarari eusten dotzola, euskaraz bizi dela eta bar, baina ez baduzu kontzientzia hori lantzen, edozein aldaketa txikiren aurrean, edo beste eremu erdaldunduago batera joaten zarenean, euskarari eusteko aukera askoz begitxia dekozuz, ez? Kontzientzia hori garatu ezean, guk hori bai asko ikusi zen dugu, markinan, 100% euskaraz bizian batean bat, Bilbora joan eta aurrekoan hitzaldian aipatzen zeuren, ez? Leioako unibertsitatean zenbat Leartibaitarre agian ez entzuten diren gaztelaniaz, orduan. Apurat kontzientzia edo alduntze horrek emoten dotzuna da, azkenan Leartibai bezalako eskualde hain euskaldun baten bizitzearen, ez privilegio, baina aukera hori erantzukizun bilakatzea eta zuk, ez? Leartibaitar bezala eukin dozuna aukeragaz, euskara natural bizi dozuna gaitasun handia dekozu eta bar, hori guztia baliatzea beste eremu batzuk bai euskalduntzeko, ez? Eta hori emoten dutzu ahalduntzeak, eta gero gainera, hori lehen aipatzen genuen aldaketa txiki guztien horien aurrean eusteko aukera bai emoten dutzu, orduan bai eskualdea bera, bai eskualdetik kanpo Euskal Herria euskalduntzeko aukerak biderkatzen dira iztunak ahaldunduak badaude. Arnasgune izatearen hori bai esaten dugu, ez? Osea, jenteari esker garela arnasgune eta jentik egindako autu kontziente edo ez kontziente esker, ez? Baina bai esango neuke galduro huela euskara arriskun egotearen hori zera hori, ez? Osea, hori pixkat disolbatu da gure plataformen konsumoan, gure ingles behitzen dugu, steizer behitzen dugu eta kode alternantziak errez manejaten dugu, ontxe gaztelania, ontxe euskera, ontxe eta ostra, azten gadenean pentsaten orduan konturatzen gaz, ostra, euskera da gure ardatzak, gure bizitzeko zera nagusia, ez? Hori pixkat galtzen dan sensazioa dakat, bai. Guk askotan errepikatzen dugun kontuetako bat izaten da, ez? Batzutan galdetzen duzko, baina segaitik hainbeste garrantzi arnasgunei gainera, ez? Euskal Herriko herrien gutxiengoa dira, eta guk askotan azaltzen dugu, azkenan soziolinguistika, mundu mailako soziolinguistikan frogatuta dagoen zerbait dela, edozein hizkuntzak bizirauteko derrigorrez behar deuzela hizkuntza hori hegemoniko izango diren espazioak, hau da. Eremu batzuk, eremu geografiko batzuk, zeinetan hizkuntza horretan berbaitia naturala izango dan, transmisioa bai etxekoa eta bai kalekoa modu naturalean gertatuko dan. Apur bat erraz ulertzen da alderaketa bategaz, zelan munduan behar dugun Amazonia bezalako eremu bat, zeinetan natura egongo dan osasuntsu, indartsu, animaliak normale erreproduzitu izango diren eta bar,
arnaz hartzeko derrigor behar dugu, ez, planetako lako leku bat, hizkuntzek behar din, hizkuntzek behar deurez, arnaz hartzeko lekuak. Eta leku horiek desagertzen direnean, oroar esan nahi izaten dugu, hizkuntza heriotza oso hurbil dauela. Horregatik da garrantzitsua, arnazguneak indartzea, mantentzea eta aldenean edatzea. Eta horregatik da garrantzitsua, Leartibai bezalako lekuetan bebai fokua jartzea eta babestu eta indartzea. Eta hortik Euskal Herri osora, ekarpena, egiten dutzen ekarpena, handize da, bai eskualde moduen, baina bai banakako moduen bebai, ez? Hori, markinar bat Leioara unibertsitatera doienien bardin da Portugaleteko ikaskide bataz dabilela tarti hartzen badau beraz euskeraz patxadaz egiteko, aukeri emoteko, animetako euskalkixe moldatu biher badau be. Alkarre saretze horretan Leartibai txarrak eta Arnasgunietako herritarrak oso balitotzuek die Euskal Herrien momentu honetan eta ekarpen oso handi zein leikie da horretan animetan duguz. Azkenan gertatzen dena da, egoera bi modutara aztertu daitekela, ez? Alde batetik da momentuko argazkia, eta momentuko argazkiari bakarri begitu ezkero, datu onak dekoz Leartibaik, ez? Azkenean, lehen aipatu egun bezala, Euskal Herri osoan Arnasgunean eskualde bakarra da, kale erabilera oso altua da herri guztietan, euskaraz errezago moldatzen diren hiztunak gehiago dira bebai herri guztietan, eta horrek oso kokaleku altu baten kokatzen dugu eskualdea, ez? Euskarari dagokienez indartsu dago Leartibain, baina gero beste azterketa modua da joera aztertzea, ez? Gaur egun zelan gauz, endalago eta urte zelan zegoen Leartibai, eta hor bai ikusten da, hor bai pizten dire lehenengo alarma gorriak, ez? Hor beherakada zantzuak oso nabarmenak dire, bereziki lehen hizkuntzan eta etxeko erabileran. Eta hasi gara somatzen orain, kaleko erabileran ere, ondino nahiko modu apalean badabe, berakadatxo bat somatu dela. Eta horrek bereziki sortu du kezka. Zergatik, azkenan Arnasgunen alde positibonetako bat edo potentzial handienetako bat badelako, kalean euskara nagusi danez, horrek errazten duela etxetik euskara ez dakarren pertsona orok euskara errezago ikastea, ez? Azkenan hizkuntza hegemonikoa delako kalean. Eta hori galduz gero, egoera oso bestelako izango litzateke, eta hori ekidin nahi dugu. Euskarien egoeri, hemen udal bakoitzak daukau kuaderno demolinguistiko bat, datuekin eta badago kontraste lan handia, ziadekok OEM-aren enkarguz egindakoa. Eta hau azken finean dator konstatazio bat egitea, kaletik pasea bat emoten baduzu, pixkat Euskararen kezka daukienak antzematen dau berutz guzela. Bai, abia puntu egoera oso ona da, Arnasgunea garelako, baina nik uste dut Alboko herrian, Ondarrun, danetan dala min bera, eta da berutz guazela. Euskararen egoeria momentuan ona da, baina argi da espadu bezerreitzen, espadu gauzak aldatzen, espadu gure funtzionateko modu aldatzen, hemendik eta 10-15 urtera bizi aldoula herri bat edo eskualde bat nun erderia nagusi izan leiken leku batzutan. Eta hori guk espadu bitxartekua hori aldatzeko, etorkizun baltzauk hau. Eta geu pepizkat neurri baten antzera uste dugu, pentsaten duguna baino erdera gehiago etxen dugula, eta erdera gehiago entzuten dana, ez? Zaharretxan esaten dugu, gero eta erdera gehiago entzuten data. Guk erderaz espakiu esaten dabe, ez? Da erantzuna eta gero nik uste dut ez garila kontziente, baina erderi erabiltzen dugu, eta gure herrian herri erabat euskalduna izen da erderazko entzuten da, edo nahi eguna edo birdeguna baino gehiago bai behintzat.
Kalean ikusten duguena konstatazioi bat dela, baina konstatazioi bat da, zeinek esango leuke lehen hizkuntza 5 eta 14 urte bitarteko aurretan 94 Ondarrun. Hori galdetuko bazen duke kalien, jentiek ez leuke hori erantzungo. Orduan, badauz datuak, egiaztatzen da bena gure pertzepzioa, baina gure pertzepzioa da, lehengoan nire lagun bat etorri zan Ondarroara, eta esan zian, ostra, harritute geratu nazen bat erdera entzun duten. Orduan, datuek eta gure pertzepzioak bat datoz. Gure mezu lekitxon betia barreina, hortan gaiz pelmadi moten behintzat. Arazua ez da hola kanpuan. Arazua norbanakuan da hola, eta lekitxon kasun behintzat, jente helduengan da hola gakua. Hau da, ume eta gaztia dizela lekitxon euskaldunenak, eta eskerrak eurari datuak ez dira intxarrak, eta aldiz, berrota urtetik aurreago gentien datuak, hau da, horren euneko iza berrota marra edo iza erdizeak erdeaz da bizela kalian. Eta apur bat hor daukaula utzunia. Eta jente hori aktiba bihar dela euskerin alde ipintzeko. Osea, jente asko euskerin alde badao, baina euskeriaz ez dago itzen. Eta berak uste dago lehen komentatu duguna, berak uste dago euskeriaz da biela berbetan, baina askotan erdeaz da bil berbetan. Eta horre izpotza dugu buelta eta jentia espada konturatzen, benetan, bere hizkuntza erabileria zen aldatzen da ben, etorkizunea behira, arazo handia topa aldu. Bai, askotan dela, neupe pentsateot norberen buruari behitu bihotzaula, ez? Bakotxak zerretxen da ben beren egunerokuan. Asko hori behitu bihotz, aitzaki jatopaten duz, gure herriak azkanian bizitari asko jasotzen da bezen herriatira, eta batzutan aitzaki modura erabiltzen dugu hori bebai, ez? Mendixan berton, gure herrien barruan udan sortzen dira beste 3 herri. Kanpinakin, karraspizioaz, gure herria baino zatila handizauak ganera. Baina hor geuk erain bihau, geuk eutzi bihotzau hor geuriari. Zezarretxan igual bizitzari zen, udan entzuten da erdera gehiago, geure artian ez da izela izan, ez? Eskualdien gaur egun, dauezan ezaugarri soziolinguistikoekin, kaleko erabilera euskeraz nagusi dela, eta horrek danon gaitasune bermatzen dabela eta hori da lehartibaiko arau sozial bat, euskeraz harremantzie da. Erabilera arnazgune isetia izten botzau eta erabilera bajatzen bada, horrek segiduen eragingo dau gaitasunien be bai. Eskara bardin euskaldunduko, lehenengo igerriko da etxetik euskera ez dakarren jentiengan igerriko da, baina horrek danongan be eragingo dau. Eta azken baten, Iñaki Jurrebasok diagnostiko horretan esaten dauzkun moduen, badauz eremu baten ze hizkuntza dan nagusi, hor inertzia batzuk sortzen die, gaur egun eskualdie arnazgune izetie gure dau esan euskeraz bizizetie erreza dela. Eta ganera, zehozelan hori elikatzen darabilgule egunero, ezta? Orduen, euskeraz bizizetie hori errez eiken dugun bide bata. Hori ez da bardin pasetan arnazgune ez dan eremu baten. Eta berak parekatzen dago adibidez, eskailera mekaniko batzuten kontrako norantzan igoten saiatzerakoenen bidan alegin hori, ezta? Ez da berez gertatzen den zehozer, ez da eskailera mekanikoetan izon eta guzan, baizik eta hori kontrako norantzan ibiltzea hori. Horrek ekarriko leuke, inertzia osue euskeran kalterako izetie eta orduen euskeran aldeko alegin oro izen deiken asko be alegin gogotzu hauen biko gendukena eta asko be gatxau edukingo gendukena horri erantzuteko. Guk ikusten dugu eta azkenan guk aurkezten dugu zen datuek, aurkezten dugun etorkizune gorra da, latza da, eta guk badakigu muga asko dauzela, da gauza batzuk gure esku dauz eta beste gauza batzuk gure esku dago hori eskatzea eta exigitzea.
baina goerak eskatzen dauena da horri indarrez erantzutea, kemenez erantzutea eta gogoz. Ze ez dago beste modurik, orduan bai ikusten dugu, derrigor behar dugula hori, derrigor behar dugu imaginazioa gauza berriak probatzeko, eta Euskal Herria euskaldunduko gu more honez, edo ez dugu euskaldunduko, orduen lantxe da borroka bidez. Eta eskara bakarrak izango ganera, gure aurretik beste asko kein dabe, eta oin geuri jagoku eta aurrera.